Gaur, lau indarrek osatzen dugun aldaketaren aldeko udal gobernuan osatu behar dugun birmoldaketa iragartzera gatozkizuak. Birmoldaketa hau, ekainetik ona, hilabete luze eta zehar beraz eraman izan ditugun negoziaketen ondorioa da, eta benetan goraipatu behar dut horretarako egin dugun ahalegina. Helburua, azken finean da eraginkortasuna hobetzea, eta hori bai, beti ere hartuz helburu bezala eta oinarri bezala 2015 urteko ekainean eratu sinatu genituen akordio programatikoak. Bai, bizitza pribatuan, baita bizitza publikoan ere arlo guztietan, negoziaketetan gakoa dela erdibidera ateratzea. Hori da importanteena, eta horrexegatik berriro ere aipatu nahi dut nire eskertzarik beroen. Konbentzitua nago, udal gobernu hau izango dela legealdiari gelditzen zaizkion 2 urteak, eskasak, behar bezala kudeatzeko tresna. Gure helburua, markatu dugun helburua eta konpromisoa, guztion konpromisoa da, orain deskribatu dudana eta horixe izan da erabaki hauek hartzean izan dudan, kasualetan lehenengo persona, izan dudan helburua.